Emakumeak eta etxea. Historikoki batera behartuak izan diren bi kontzeptu. Behartutako lotura horrek etxea zaindu besterik egiten ez duten emakumeen estereotipo bat sortu du. Baina gaur ez da iragana, eta emakumeak urtetako zapalkuntzatik askatzeko borrokan aritu dira luze. Halere, sare sozialen garaian gaude, influencerrek milioika ikusle dituzten garaian, non hauetako askok iraganeko rolak defendatzen dituzten. Influencer batzuk ideia zaharkituak izatea, ez zen halako arazoa izango algoritmoak sarituko ez balitu. Saritze hau ez da zuzenekoa. Bideo bat segundu pare batez ikusten baduzu, algoritmoak antzekoak gomendatzen dizkizu, matxistak barne. Eta ez denez sareetan hain ohikoa den ikuspegia, third wife baten bideoak gomendatua izateko segundu hori ikusten erraz iraungo du erabiltzaileen gehiengoak. Argi utzi nahi dugu ez dagoela arazorik emakume batek bere askatasunez erabakitzen badu etxeko andre izatea.